da, patrakuatzu zuen maia pasatzeko. Bai, orduan, arduradun batek pasatuko du trakua, eta beste arduradunak egin batko du, hemen, datu, daude, ba, erratza, basa. Bai, hemen dauzatzen erratza. Erratza pasatzen du, baino lasa. Ez ez zuen jamela guztian pasa behar, bakarri zuen maien azpian pasatuko dezuen. Bale? Bastatxo bat erakutziko dizuet, bale? Isiltzeko balio duena, behira. Nik EOEO esan dakoan, zuek OE esan behar duzuet, esilik garatu behar duzuet. Ego dugu proba. EOEO?